Donkey Kong eta bere herrialdea. Donkey Kong, eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong! Donkey Kong. Donkey Kong. Eio, kontuz non zabiltzan, hemen dator banana zarta. Donkey Kong heroia. Eio, Donkey Kong gora, gora, hemen dator banana zarta. Kung Fu. Eguzkiaren eta ilargiaren arteko ibilbide eliptikoa kontuan izan da. Eta bar. Hori data! Asmatu dut! Berriro ere, neu naiz tximinorik jakintxuena! Banana gorena! Jainu kosmikoen arteko tximino zerutarra! Zer, Cranky? Dantza pauso berriren batzuk entxeatzen? Ez, eklipsea kalkulatzen, argela! Eklipsea? Itzela! Zer da eklipsea? Argiak itzaltzea! Eta hori egingo dut tximinokeriak egiteari uzten espadiozu! Baldakizu azkenean, noiz izango den eklipsea? Bai, hemendik 4 egunera, arratsaldeko 3:25. Ene! Urteroko Donkey Kong norgehiagoka egunean orduan. Agian, erronka jo beharko dio Donkey Kongi. Badakizue, jota dinbidan ba. Esan, Cranky, zein da norgehiagoka horren helburua? Donkey Kong erne edukitzea. Kongo-bongoko etorkizuneko agintariak sasoi betean egon behar du kristalezko kokoaren babeslea izango bada. Orduan, Donkey Kongek norgehiagoka galtzen badu, ez da etorkizuneko agintaria izango? Hain zuzen ere. Ha! Inork ez dio erronka joko Donkey Kongi. Bera da Kongo-bongoko tximinorik handien eta indartsuena. Baina tximinorik handien eta indartsuenek ere, egunero entrenatu beharra daukate. Bai, 57. Ea, ene aspaldiko banana maskala. Ona hemen zu eta biok aurrez aurre. Ez, erraiak morokiltzen hasi zaizkit. Ederki, maskala zara eta hala izango zara beti. Baina, akabo zure ameskaiztoa. Banana plantazio osoarekin amaitu duzela ematen du Donkey Kong. Epa, txikito, puntu-puntuan zatoz, neure errekorra usteko asmoa dut. 58 banana? Bai, neure marka austera noa. Eta ni babesera noa. 58! Errekor berria! Aizu, ez altzen nuen entrenatu behar urteroko Donkey Kong norgehiagokarako. Zertarako, neu naiz Kongo-bongo osoko tximinorik handien eta indartsuena. Horiz esan dien neuk. Nork joko dit erronka. Zainago oraindik! Kruxa, aurkitu alduzu arazoa! Kablez josita dago hau dena. Ba, aukeratu bat, bertan akabatzea nahi espaduzu! Azkenean! Orain dena argi eta garbi dago. Ez den dena! Ea ba! Berri oso garrantzitsu eman behar dizuet, eta entzun arretaz! Nik, krokoputzek, gaizkiaren maixu goren naizen honek, zera diotsuet. Aurrerantzean enaiz kristalezko kokoaren atzetik ibiliko! Estrategia izango jauntxit maltzur eta makur hori! Estrategia berria daukat. Behin betikoa, kristalezko kokoa neuk lapurtu ordez, tximinoek eurek emango didate artez eta moldez. Zera erabaki dut,
urteroko Donkey Kong norgehiagokan parte hartzea. Ausarta zara, jauna, baina ez pasara gauza? Ezin euzuni hautatu? Ez diot nik neuk erronka joko Donkey Kongi. Nork orduan jauntxitez katatxu hori. Ezin liteke. Nik ditut saiestu sumendi, ualdeta marrazo zuriak. Tornadoen atzetik joan, haize gain ditu elur jauziak. Ni naiz konfu maizu zur maltzur, hain gaizto naiz neure beldur. Ha, haio! Tximinok guztiok zioenez, izan zurra geina bezain zorrotz. Zuaitzak utzi motz eskutxez, tximino jitsukonen artez. Ni naiz konfu maizu zur maltzur, hain gaizto naiz neure beldur. Ni naiz konfu maizu zur maltzur, hain gaizto naiz neure beldur. Hia! Ezin eskurago dut garaipena. Kung Fuk irabaziko du erronka, eta niretzat izango da saria. Kristalezko kokoa! Donkey Kong, zer duzu? Minbera dut gorputz osoa. Giarrak ondo landu dituzun seinale. Ez dira giarrak, urdaila baizik, Donkey Kongek bere banana errekorra utzi du. 58 banana jan dituzu? Orain indartsuago egon behar nuen. Ariketa saioaren ostean jan behar dituzu hastak irtena. Urteroko Donkey Kong norgehiagokarako entrenatzen hasita egon beharko zenuke. Zertarako? Nor joko dit ba erronka? Kung Fuk? Hain zuzen ere. Ez kezkatu, lagunok. Sasoi betean jarriko naiz berriro. Lasai! Zera, baino ez dut behar, hilabete pare bat! Aha, ona hemen. Arau ofizialen liburuak dioenez, 3 lehiaketek osatzen duten norgehiagokan. 3 lehiaketa gainditu beharko ditut orduan? Ez kaikua. Nahikoa izango da 3tik 2 irabaztea, beraz? Gorputz lehiaketa alde batera utzizkero, zera geratzen zaigu. Adimen lehiaketa. Eta zein da hirugarrena? Bihotz lehiaketa. 3 lehiaketak prestatu beharko genituzke Donkey Kong izan dadin txapeldun. Ardura gaitezen bakoitza kategoria batez denetan treba dadin. Burutazio bikainak handi. Zuk prestatu bihotz lehiaketa, nik adimen lehiaketa, eta ditik gorputz lehiaketa. Zera, jauna, voluntario gisa aukeratu gintuzunean konfuri entrenamenduan laguntzeko eskenekien. Klump isildu bengoz, arreta galarazten diozu Kung Fu handiari. Gora! Rekor aukera berria, Kung Fu. Zure abaindarra, almena eta zehaztasuna. Donkey Kongek ez du konturatzeko ere astirik izango. Zintagizut, jauna. 33?
34, 35! Donkey Kong, bekainari zara! Gaur goizean etzinen gauza upel bat altzatzeko ere eta begira orain! Badakit, ziztuan gora, atzera neu aintzindari, txikito, tximinoen errege, gorila bipila! Ene, badakit zergatik izan den! Upela utxik zegoen! Harinegia zen bai. Akabo, bekotara orduan gorpuz lehiaketa! Ez kezkatu, txikito, beste bi lehiaketa geratzen zaizkigu. Arrazoi duzu, hor daukagu adimen lehiaketa! Bai, adimen lehiaketa! Ze arraio da hori? Orain trebakuntzaren bigarren zatiari ekingo diogu, adimen lehiaketari. Bai, ekiogun. Asmakizun bat jarriko dizuet, liburukote fidagarri honetakoa. Fraide gogoetatsuek euren aisialdian idatzitako igarkizunak. Zer da, atergabe joan doana beti? Badakit, zure solasaldi luze zabal bat. Erraza, ura, Bikain! banekien, neukidatzia da. Ea, Donkey Kong, ona beste asmakizun bat zuretzat. Zer da ibili da bilena harin? Auskalo, zer? Zeuk erantzun behar duzu, ez nik babo arraioa! Bai, egia. Ondo da. Zer da ibili da bilena harin? Zer da harin ibili da bilena? Gaz jarioa da erantzuna! Ez dut ulertzen. Hobe izango dugu bertan bera ustea adimen lehiaketan jarritako itxaropena purra ere. Gauzak ez du azkigu ainongi, ez da, Kranki? Elektrizitate negatiboz kargatutako atomo partikulak dira elektroi deiturikoak, eta hidrogeno atomo bakun baten masaren zatik iniminoa dagokie. Funtsezko karga elektrikoak dira ezinbestean elektrizitate estatikoan. Hori frogatzeko igurtzi alfombra zangoarekin eta ukitu gero objekturen bat. Gora! Donkey Kong izeneko primate neandertalorrek ez dauka aukerarik txikiena ere adimen lehiaketan. Indartsu eta bizkorra izango da, baina gogorra du bihotza. Tanto bat kaiku horren alde. Zorratik ziurtatzen badugu, kristalezko kokoa irabazitakoan eman egin beharko dela opari, norbere bihotz zabaltasunaren adierazgarri. Eta nori eman opari, neuri izan ezik? Ondoa jo dut oraingoan, Kandi. Ezin dut sinetxi aina sola gabe jokatu dudanik. Nola pentsatuko nuen inork erronka joko zidanik. Donkey Kong, giarrak baino zerbait gehiago behar da norgehiagokarako. Bihotzaren indarra. Konturatzen zara indarra datorkizu barruti. Irabazi bai zintzo jokatu di. Fida zaitez bihotzaz dena ustean, alferrik aldurik duzu egia bilakatu di. Aurki nau berak bai mende hartuko, seko egurtuta enaiz ez tentetuko. Txiki txiki egingo nau jota zu kolpatuko, orduan ez pentsaen nauzu ezagutuko. Godam! Nola haula daukat bihotza, Ba horreutzi gogor ekin. zama hori hartu sorbaldetan, Itzol zeure onera. makuluetan. Oh, Donkey Kong. Oh, Cranky, ezin aldugu ezer egin beraren gatik.
Soldaduok, garaipenaren atarian gaudenez, zera jakinarazi nahi dizuet. Aurrerantzean Nerone koordinatuko dut operazio guztia. Kung Fu izendatzen dut gure general eta bizkartzain ofizial. Baina jaun eskerga hori, berori bezalako bizkar zabal batek, bizkartzain bi beharko ditu gutxienez. Eta beste bat sarrerako atea zaintzeko. Ara, zer daukagu hemen? Ruki eske zatozkit burumakur? Ez, ohartaraztera natorkizu. Ohartaraztera? Aha! Donkey Kong sasoi betean dago. Kung Fu eraisteko prest. Jota kao utzi arte. Baina atzera egitea erabakitzen baduzu, alde egiten utziko dizu lasai. Zer diazu? Oi, norgehiagoka atzera dezakegu orduan, zera urtebete, zera parez pareko lehia izan dadin. Ondo da, ederki, da mutuko zaizu, aukera bat baino enizun eman nahi. Nola raio emango diot aukerarik Donkey Kongi? Ez urrak txikituko dizkiot, eta horrez gain, handituak, kolpeak eta mailatuak. Eta azkenean... Klump, utzi maniak! Edaiz ni ari jauna, kruza hariko da. Ez, nahi ne. Zein orduan? Bera izan da. No, gezurtialakoak kiskali zu bizitan. Eta bere erruz, diez egin du tximinotxoak. Hor konpon orain, Didi. Borroka zelaira joateko garaia da. Erakus diezaiogun Donkey Kongi nor den nagusi. Ah, Donkey Kong, berri pozgarriak dakarskizut. Ez ordea ni adoretzeko modukorik. Plan bat bururatu zait, Kung Furi irabazia izateko. Bai? Txikito, itzela, banekien ez zen idala utxe egingo. Ez gara alferrik adiskideak, ez da? Eta, txikito, zein da plana? Ba, lehendabizi lehiaketa atzerarazi beharko dute Krankik eta Kandik. Noiz arraiotik sartu dute aurre ikuskizun bat Donkey Kong norgehiagoka, baino lehen. Inoiztik ez, atzeratu nahian dabiltza. Gora! Beste bat. Gora! Beste bat. Aski da, jarrai dezagun ikuskizun nagusiarekin. Zer egingo dugu orain, txikito? Lehiaketa alik eta gehien atzerarazi. Arau ofizialen liburuak dioenez, Donkey Kong izeneko primate neandertalo busti hori aurkeztu ezean, neu izango naiz garaile ezinbestean. Bazen bizkur, edo krokoputzekin irabaziko du. Ez dutu, esan zer egin behar dudan Kung Furi irabazteko. Oraindik ez dut landu planaren zati hori, baina aurrera. Donkey Kong, etorri zara! Hona hemen txapelduna, Kongo Bongo osoko tximinorik handien eta indartsuena. Ez dut ulertzen. Egia, zein da zure plan hori? Zera bakarrik lortu behar dugu. Kung Fu buru belarri murgilaraztea beste bi lehiaketetan, zindagizuet. Donkey Kongek ezingo du adimen lehiaketa irabazi. Benetan diot. Az gaitezen behingoz, Donkey Kongen agerraldia ikusteko herrikaz gaude! Ona, aho batez erabaki dugun proba, adimen lehiaketa. Iruzurgilea eta banana zurrupatzailea! Ez dutu, Donkey Kong, hartu behar beste asti. Galdera! Zenbat sokapuska beharko zenituzke ilargiraino iristeko? Kaziloi bat, 342.000.765.000. Ez, okerra! Galtzailea! Galdera berbera konfurentzat. Zenbat sokapuska beharko zenituzke ilargiraino iristeko? Bat! Hori da erantzun zuzena. Sokapuska bakar bat behar besteko luzerakoa. Arrazoi du, Donkey Kong. Eta ez hori bakarrik, adimen lehiaketan ez dauka parekorik! Zure plan hori erren samar dabil horretik. Ezen zuzenago ibiliko da gorpuz lehiaketa atzeraraztea lortzen badugu denon artean.
Eta orain, bihotz lehiaketaren txanda! Ez horixe, zuk aukeratu duzu aurreko lehiaketa, eta niri dagokit orain. Zer aukeratuko dut, Donkey Kong erabat ondoratuko duena. Gorputz lehiaketa. Txiua! Oh, ez! Donkey Kong, gogorre utzi behar diozu konfurialik eta denbora gehienean! Kung Fu! Kung Fu! Kung Fu! Ea, jaiki hortik, prestatu final handirako! Kitxo, zureak egin du betiko! Ez dut ikusi nahi. Ez da neukeri. Bost, lau, hiru, bi... Eklipsea! 3:25 puntuan! Beraz, hori zen zure plana, Bai! Eta ondo atera da. Oh, baina itxaron, onena falta da. Kung Fu ilunpearen beldur da. Banekien bera zela. Maritxu handi bat baino etzara orduan, jaiki hortik zizare zistrinalakoa! Oio bustiko oldar kakatia! Tximino nini mukizua. Egurtu zazu, Donkey Kong, denbi, damba! Bai, akabazazu behingoz! Zeure esku duzu norgehiagoka! Nola joko dut lur jota dagoen tximinorik? Zer? Bihotz lehiaketa! Donkey Kong txapeldun! Benetan? Benetan? Bai! Donkey Kongek bihotzonez jokatu du. Lur jota zegoen aurkariaren ganako begirunez. Begira jozue! Oia buiztia! Donkey Kong azkenean zeu txapeldun! Banana zarta! Eta orain zer egingo dut? Jota astindu. Ea, esan, zein da hemengo zizare ziztrina? Eta oio bustia? Aurkitu beste Zoromororen bat azpilana egiteko. Ni banoa. Zer? Ezin zara joan? Aizu, itzul zaitez ona! Ala beharrez bada gure Donkey Kong txapeldun! Bejon deizula! Gora txapelduna! Mil esker. Klump, Kruxa, zoazten behategira! Eta hor zaudeten bitartean, larrutik ordainaraziko dizuet zuei hau guztia, etxe kalte baldar eta ergel parea! Bai, jauna! Bat-bi! Koko, ala purtunik. Tira, Donkey Kong. Orain badakizu nolako garrantzia duen sasoi betean egoteak. Bai horixe, eta ikus dezazun bihartik hasiko naiz datorren urterako entrenatzen. Osongi. Baina lehenik, nire banana errekorra utzi behar dut. Donkey Kong. Zer?